zoiko osoko bilkura dago eta hasiko gara arteko hartaren onartzaz. Badago zeu zer asmoduzunik hortik. Bestela, aurrera, alkatetza dekretua, igual zeu zer horrek ikusi duzuen. Asko estira hongo baina. Bueno, hirugarren puntue, Jose Ignacio LM jaunaren zinegotziaren kargu uste berri emotea da. Bai, bueno, nik... Ordezkoa aurrera joan egiten komisioan ja tratatu genuen gai hau, eta hor da, igez beste enkarte politiko baten, zinegotzi baten errepentzea eroki genuen prozedura antzekoa da. Prozedura da hemen kontu ematea eta nik ez genuen eta prozedura tarrituz, akordio, kontu emate honen akordio ziurtagiria prestatuko dut, telematiko bideariko dugu estatuko hauteskunde batzordera, Junta Elektoral Zentralera, eta EAJ PNV dakitako EAJ PNV zerrendako urrengo hautagaiari bihartik aurrera behitu egingo dio. Eta galdetuko dio, eta karguaren onartuko duen edo ez, eta kargu onartzen badu, bertaratu inbar da nire udaberatu hori bar da, eta nirekin paper batzuk egin behar ditu. Baina, momentu konkretu honetan da kontu ematea, horreko zuen, horreko zinegozia Jose Ignacio referentzia eskatu zuen, eta registratatua dago, eta komisioa dispasatu dugu, eta, kontu egon da, hau tramite hau plenan egin behar dena, ja horrengo hautagaiaren redentzia eskatzea eta prozesu hori, aztertu lehenengo hemen kontu behar da kontzejal sanitarena, bale? Bale, nik, naiz eta gaur Jose Ignacio ez hemen gure artean eskerrak egon gure hotzedaz udaltalde modure ajotapen duetik egin dauden lanagatik eta urten guetan guaz egon egoteagatik udaletzean eta hartan konstatu da eskerrak izaz. Eta, ez da plenaren asuntua, baina, baita ere, dago, gatikako herri sustapenekoa lokal errenuntzia baita ere, horik gatikako herri sustapena bere prozedura emango dago baita ere izendaperan egin eta errenuntziarekin hori etorkizunean deialdi egingo dugu gatikako herri sustapenena eta ere aldaketa hori gauzatzeko, bale? Beste barik 2026ko martxoaren 8ko eudelen adierazpena, txas? Irakurriko du, eta, hala bada, onartuko du. Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko egunean, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun erreal eta eraginkorrarekin dugun konpromisoa irmoki berresten dugu. Printzipio demokratiko hori ukaezina da, eta gizarte justo, aske eta kohesionatu baten funtsezko zutabean. Gaur, ahotsa irmo altxatzen dugu berdintasuna defendatzeko eta aldarrikatzeko bere diskurtsoa zokoratzen eta zalantzan jartzen ari baita komunikabideetan, sare sozialetan eta modu kezkagarrian giza harremanetako eguneroko espazioetan. Historian zehar, berdintasunaren aurrean gertatu den bezala, mugimendu antifeminista baten goraldian gaude gaur egun, diskurtso erreakzionario eta misoginoetan adierazten dena. Narratiba horiek oinarrizko konkistak zalantzan jartzea, nahasmendua sortzea eta indarkeria matxistaren existentzia deslegitimatzea bilatzen dute. Diskurtso antifeministak erasoaldi politiko eta kolektiboki antolatuta osatzen dute, eta eztabaida publikoan ezin dira beste iritzi bat bezala onartu.
Berdintasunaren defentsa ez da aukera bat, ez da ideologia bat ere. Giza eskubide unibertsalak da, aitortua eta babestua. Hamarkadetan kolektiboki borrokatuz eta lan eginez lortu duten eskubidea da emakumeek, mugimendu feministak, erakundeek eta pertsona aliatuek batez ere diskriminazioa desagerrarazteko, askatasunak zabaltzeko eta guztientzako aukerak bermatzeko. Berdintasunean hezten duen estereotipoak baztertzen dituen eta errespetuan, askatasunean eta duintasunean oinarritutako harremanak sustatzen dituen gizartea aldarrikatzen dugu. Baita, indarkeria matxistaren biktimak eta bizirik atera direnak aintzat hartzen. Laguntzen, entzuten dituena ere. Izan ere, ozen eta garbi esaten dugu berdintasunik gabe ez dagoela erabateko demokraziarik. Eta indarkeria matxista desagerrarazi gabe ez dagoela guztientzako askatasunik. Martxoaren 8an, Euskal Udalek dei egiten diegu herritar guztiei eta erakunde guztiei batuta eta elkartuta irmo egon gaitezen lortutako eskubideak defendatzeko eta atzera pausurik gabe berdintasun erreal eta eraginkorrerantz aurrera egiteko jarraitzeko. Horregatik, Gatikako udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Gure udalerri eta eskualdeetan taldeak sor daitezen sustatzea, diskurtso misogino eta antifeministei aurre egiteko eta informazio faltsuen hedapena desaktibatzen laguntzeko. Tokiko eremutik, lehentasunezko kolektiboekin esku hartzea, haien jarrera antifeministak eta maskulinitate toksikoak desmuntatzeko. Erresistentzia aliantzak sustatzea talde feminista eta tokiko beste eragileekin. Jarrera antifeministak identifikatzeko eta eteteko bizikidetza espazioetan eta komunitate virtualetan. Baliabideak eta egiturak zaintzea eta babestea gure udalerrietan berdintasun politikak aurrera egiten jarrai dezaten. Nahi egiten diogu herritarrei bat egin dezaten, martxoak 8 emakume nazioarteko egunean, tokian antolatzen diren deialdi eta aldarrikapen. Komisioan diktamina egon zen, eta diktamina bertan egon zirenak hau bat ez onartu zuten. Orduan, testu hau, horren adierazpena, Gatikara egokituta, bosketaren hartzen. Boskatu dugu egokitu bat, jeteri, eta zueko nintzen? Bai. Hau bat ez onartu. Bueno, bosgarren puntua da... Ez? Hau betiko zerbitzuarrikoa zeraren, zera dokumentua, zelan zeri duten duzkuen obra egiteko. Eneko aetik. Zerikoa, betikoa. Beraz, jaberba intxe dago eta hori, sinatzeko baimena udalari eskatzen dio dute. Hori da. Hori alkateak esan duen moduan da itxarmena onartzea eta alkateari osoko bilkurak egotea udalaren ordezkariez itxarmena sinatzeko. Hau ere komisioan tratatu zan gai hau eta diktamen bat egon zen. Eta diktamena baita ere hau bat ez onartu zen, bertaratu bertan komisioan egon ziren udal batzarkideak hau bat ez onartu zuten. Beraz, bosketara ipintzen da itxarmen hau onartzea eta alkateari boterak ematea Gatikako udalaren representante moduan itxarmen hau sinatzeko. Orduan, ditu. Bai. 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 Eta gota? Gu aztenituko gara, beti komentu bizten dugu moduen, ikusten dugulako Gatikaren jardigunetik dira badagoelako eskaloi bat, eta nahiz eta
ondo ikusten dugun, ikusten dugula badauzela hor began 3 auzo eskaera egiten dagoena, berantzako espaloia egiteko. Guk aurrera bide gehiago emoten dutzegu leku, espaloirik ez dagoen tramo eri besteari bat, ikasten dut. Galdera bat horren gainean, honek ez du eskatzen nolako inbertsio ekonomikorik, ez da, nien musutruk adierazten argumentuan behintan erri, ez da. Ipintzen duen. Seigarren puntua, azaldu zau guratu zuzenean, ze tramite da, Bai, hau da, egia da, baita ere taula bat ipini duz, hasierako bertsinoan, ebezen agirioetan, aurrekontu konsolidatuan, hor, arkibo finanzieroetan, sarreretan, kopuru bat faltazan, 6.052 euroa, eta orduan aurrekontua zegoen, eta orduan eskatu diote direz, mesedez, kopuru hori txertatzeko, txertatu egin dute eta taula erarazi dizuet. Baina baita ere, hori, aldaketa txiki hori kontu konsolidatuan, baina, puntua da, batez ere, abokatu, Toledoko abokatu honek egin duen, bai, askuz ez dipitzea, hemen ipinen azaren baita ere, baina ditaminen badago dipitzea bat. Abokatu, Toledoko abokatu horrek, bizute komisioan datutu genuen, orduan reklamazio bat sartu zuen aurrekontuaren aurka, eta hor nik txostena egin nuen, eta bertan erkatu nuen Toledoko abokatu ez egola legitimatuta, alde batetik Gatikako herritarra zelago, eta beraz zuzenean zirelako eragiten Gatikako udaleko aurrekontua, eta bestetik Gatikako herri edo herritar edo elkarte baten ordezkaritzan ez zuelako jarduten, eta ez, bi arrazoien dira batez ere, arau foral presupuestarioak aipatzen dituenak, gauza legitimazio moduan erreklamazio hau bat hartzen. Orduan, hori pasau genuen komisiotik baita ere, eta diktamen hauze da, hori izan da gondan reklamazio bakarra aurrekontuaren hasierako honesten akordioari, diktamen hauze da, hemen dagoa, baita ere. Hau ere tratatu genuen komisioan eta bertaratuek hau batez onartu zuten diktamena. Eta orduen, akordio proposamen aurren, lehenengo puntua da Toledoko abokatu honek egin diguen erreklamazio hori ezetzak mutea. Bigarrena da, behin betiko onartzea udala aurrekontua, langileen zerrenda, udala aurrekontuen exekuzio araudia, transferentzia eginak, eta inbertsio eta agiri guztiak berriro. Eta hirugarrena izango da, behin onartuta hori dagoenen bidaliko donik. Bizkaiko aldizkari ofizialera iragarkia aurrekontua sailkatuta kapituluka, hiru puntu direz. Así que lehenengoa baztertu egiten dugu abokatuaren reklamazioa, bigarrena. Reklamazio hori baztertzeak eragiten du udala aurrekontua onartzea, eta bestetik, hirugarren puntua da, nik ipiriko dut. Bidaliko dut betiko leze Bizkaiko aldizkari ofizialera eta kapituluka ipiriko da aurrekontua eta postoren zerrenda horretan de posto ditu dago betare bidatzen. Orduan editamena aldekoa izan zen, bozketara ipiriko du bildukoa mesedez. Bildukoa bai, FPIkoak, FPI bai, EJ zedino. Bai. Hiru puntu horiek, abokatu hori izan botea, eta aurrekontu onartzea, definitiboki, eta ni bidaliko du Bizkaiko aldizkari ofizialera, kapituluka aurrekontu konsolidatu. Galderatxo bat. Gatikako argizustapeneko baita izan, eta konsolidatu baita. Ez dugu lehenago argitzeko eskaerarik egin
zugan konfidantza oso daukagulako, baina ondoren, behin ja gure boskan da, bai, ikusten dugu Toledoko reklamazioa, Toledoko abokatuaren reklamazioa, forma edo, ez dakit, aurrekontuak elaboratzeko eta aurrekontuak horre eramateko hor forma defektu bat edo aipatzen du, eta guari gara horri erantzuten zu ezare inor gure gauzetan sartzeko. Oker nago bi maila horietan eman dela nola baite... Zeu da, ulertzen duzu esan dut. Esan edo zure erantzun ez da gauzak ondo egiten ari gara baizik eta zu ezare inor honetan mustura sartzeko. Baina gauzak, gure zalantza da, horregaitik ginen konfidantzarena, gauzak ondo egiten ari gara, ezta? Lo que pasa, badizu beste modu batean egin galdera, badaukagu beste inguruko herrietan horreklako esperientziarik eta bidea... Lenguan, komunitateko batzarrean... Alberto, aipatuko txostena. Ez, baina irakurita dukat. Es que no limitzen da, los habitantes, ¿quiénes están legitimados para ver? Los habitantes en el territorio de la respectiva entidad. Los que resulten directamente afectados, aunque no habiten en el territorio de la entidad. Los colegios oficiales, cámaras oficiales, sindicatos, asociaciones, demás entidades legalmente constituidas, siempre que el presupuesto les afecte profesionalmente y actúen en defensa que les son propios. Esa komunelako zabatariko horrela da baina abokatuak ez du olakorik esaten, abokatuak ezarete legeak arautzen dituen puntu batzuk betetzen ari. Hori egiten ari gara? Bai, hori ez da. Baina argudio hori nibadakit, es que, a ver, abogado, hitz egiten da de operaciones de crédito y no estamos en operaciones. Está diciendo a ver si alguien más ha argumentado lo mismo. Y quiero decir que el otro día, en la reunión de la mancomunidad, que iba de los presupuestos de la mancomunidad, María dijo que se había utilizado el mismo argumento. Es decir, tú no eres quien para meterte en nuestros asuntos. Solo le quiero decir a Alberto que hay otra divide donde yo he estado. No sé si hay más. Hori bakarrik, idazkari, jauna. Hori bakarrik. Esta batzu más... A ver, ez dut ikusi gurezina, baina ni komisionera Bizkaiko udal bat egin iragarkiak egin nintzen, a ver, tipo hau dau, praktikante udal guztietan idatzi berbera sartzen. Horregaitik gure boska aurrera eman dugu, ez dugu pagieskoa, eta gero azalpenak eskatu eta zer izan kontra. Vale? Argi dago. Bueno, eta ya suerte badago. Zazpigarren puntu beste irakurketa bat egiteko. Mena azaltzen da, remanentera bertuko zaizkio 550.000 euro. Baina, hauke kontuan gauz ez, aurrera. Bale. Horrendik ez hauke kontu kontuan. Pasatu behar horrengola? Bai. 25 urteko likidazioaren berri kontu. Apurbet, horren erretxaren, horren bai izuztu. Nik uste horren permanenteren inguruan horren zabitzera. Bai. Egon gara dokumentazioa aztertzen eta ikusi dugu zelan remanentera, hau da, dagoen diru poltsara, aurrekontuetan egoten diren desfase horiek eta konpensatzeko dagoen diru poltsa horretara diru laguntzan joan direla 550.000 euro 2025ko aurrekontuetatik. Hori da horretzen da. Gero kontu nago, bai. 2025ko aurrekontuak izan zen 2.100.000 euro inguru. Eta horrek egiten du sakura joan dala 25. Aurrekontuetan aurreikusitako 25. Diru zentzaren horreko zuten, lehenengo erazkina, uste ez dela. Hore, nioiz, esan dugu, uste dugula aurrekontuak garatzeko orduan, behar izan eta ditu baliabideak kontutan izan da, ahalik eta gehien hurbiltzeko tresna bat izan beharko zala. Eta 4 eurotik, aurreikusi diren 4 eurotik,
bat ez bada gastatu, ez zaigu iruditzen aurrekontu hori berez seriotasunez egindako dokumentua dena. Beste dira bai. Bastana remanente ez da bakarrik hogeita usteko, ez da zehatzetik izatorren bere bai. Bueno, hemen jartzen du 2025-etik dematakada 5.000 euro. Horrela da iker. Inkorporazioa bengo puntuan dago, eta estatuko dugu, baina bai hor dago. Aurrekontua egin txostena egin dut, horrengo azkenengo puntuan. Agian, eman izuzen, eta egiten dugun irakurketa ez da zuzena, baina 25% ez da gastatu, eta herriak baditu behar izanak. Eta laburotik, bai? Intenta zan egitea, zeuden proiektokaz. Espaloia dena horrek ziren proiektua, baina zan onartu, remanentetik egitea, orduan orain egin guz, saiakera berdin. Ezan onartu gobernu taldea minorian dagoelako, eta horrekontuak aurreatera ditu, negoziatu gabe, adibidez. Ari gara da gauza batzuk nahazten. Zertutzako espaloia ez zegoen aurrekontuetan jarrita. Aurrekontuaten modifikazioa zen. Eta danak horrela plantea zen. Begarria da, begarria iruditzen zaigu oso begarria. Igual formula hoberik egongo da, eta formula hobea izateke hori dana ogitea gaurtaratuta edo, nik ez dakit beste sistemarik eta asesoriak bainena da beti berdana remanente konture likidazio nosti. Horregatik, hemen eskatzen da beste proiektu batzuk aurrera direla eta ezin dugu egin hori, zer lehenengo aurrekontua onartu behar dugu, eta orain urrengo komisioan tratako dugu beste proiektu egiten. Bueno, badakigu ez batzuk hobea direla eta egiten da bela, baina gu aputxu torpea ganatzen dugu. Bueno, hau dena den likidazio kontu emoten da, baina fondu orokorrean ere sartu izatzen da likidazioa. Orduan fondu orokorra bai aplikatuak sustapenekoa eta baita autarekoa eta baita gero baterakoa komisionetik pasatuko da, berriro honen inguruan jarduteko aukera egongo da. Enrique eta liburu berezena dituko dugu eta ere betiko lez kontu orokorra eratzen denean, onarpena baino lehen hau, esplikazioak eta galderak egiteko. Likidazioa beti izartuko da kontu orokorra. Bale, orduan kontu emoten da, hau da kontu emotea, izuzko ekarpena egin du, biturena ekarpena. Beste da, kontu eman dut eta, horrenko puntura pasako da. Claro, 8. puntura. Ba, 8. puntuan. Lehenengo finantza hau zera, behin precisamente dekretu hori sinatuta, likidazioen dekretua eta kontuak kontabilitatean eginda, beti lehenengo aurrekontuak eta esaten da aurretik komprometituta dauden kreditu horiek edo seigarren kapitulokoak inbertsioak diren kreditu horiek inkorporatu behar badidez, ez? Orduan, bertan emon didez inkorporazioak hemen da bazuten, nik inodan lehenengo txostena, ze hauek badakizute egiten direnean kontu emon behar dago diputazioak, endosamenen kaso guztien dena, eta hor dauz, adibidez, hor dauz Wake Parken bidea, zati horretan konpoketa batzuk eta, hori Wake Parkaren aia 18.000 euro. Bai, hori esplikatu zuen oferta komisio baten. Ordezkara bat eginda. Eska, 18.000 euro espresioetan hori buruan bide hori. Ja, baina hauze badatore aurrekontu. Hau bigarren kapitulua da, hauzea publikazioa dago eta egin da. Honen, hauze da, kopuru zehatza da publikazioa. Konpoketa aurrekontu bat eskatu zuen udarak, eta hau igez adjudikatu zen, hau igez dauda adjudikatu, aurreatik inkorporatu. Igez 2025 ja egon dira, osea, mogimendu kontablean. Bestela, hau ez da zigarren kapituluko, hau mantenimentua da. Mantenimentua berez ezin duzuz inkorporatu,
baldin eta aurretik aurreko urtean bintzat adjudikazioa bat azkenetan. Vale. Asistencia técnica de interconexión, pues ordeko zuen, kamioen kopuru bat, lagizo. Hau, kasu konkretu honetan, guteko kontratatu egin dugun alkulari ingenierin guradozen zuen bezala ditu. Gatikoko udalaren, Mungiko udalarena 30.000 euro, hori diz, atxuriko zubia. Atxuriko zubia dago. Horrendik egiteke dagoen atxuriko. Bai, eta luzatu da, egiteko, arotxarragatik eta beste tramue soluzio bat emon berda, dituta lotzen da, isita lotzen da bidea obra dagoen artean, orduan ez teke alternatibarik, eta alternatibe da beste hiruatxeta aldetik buelta guztiite, eta bueno, ondo datorra bidea bera probetek garbitzea edo artestea, ez batxe batzuk eta batean. Baina hori egiteko, aro hona egaz ezin da, orduan atzeratu egin da obra astea, udarako. Horrikaz adjudikatuta dago, ja? Bai, atxina dago adjudikatuta. Bazen da hor uragaz egon ziren arazoak, kaduka egin zan eskakizuna, guk eskatu behar dugu, bai Mungiak ere beste euren aldetik, alde bietara moten dugu. Eta antza Mungikoa, papela zan, eta gelditu egin. Orduan, onja dana oso lukena da, eta bakarrik oin berda aro hona itea. Gero, zertuntzako esparroia behar dizuten, erratu dugu hori. Palabrako bidea, eta kontroliko kolumbioak, hau diez, jatandoren bitartez eskatu genuen ekintzak, orduan, palabrako aurten eginda, baina kontrolikoa baitari inkorporatu egin behar zen, zeunek deko guzera. Honen justifikatu behar dugu jatandoren ekintza hori, kontrolikoak eta paradoko bidearen abaitearen. Osasun zentroaren reforma. Hori dago eragi dau. Ligaken kapitulukoa da, bertan txertatu zen partida bat, horren 81.000 eurokoa, eta inkorporatu egin dugu. Hor daukau, gobernuak eskura badu partida hori irekita, beste ekintzaren bat egiten bada, osasun zentroaren inguruan. Frontoia, badizute. Frontoia da, IBS amaieran egin genuen expediente hori, eta gauzatzen judikatuta, eta aurki laster hasiko da frontoiaren kanpo egiten da nobre, beti egongo da. Gero, itxira metaliko hau da eskolakoa. Karkatu, ez esan, erabilako da frontoia? Ni uste baietz. Kanpoetan izango da, batxatu ustean. Lanen ez dago zeren igual, ez dakit. Claro, eskolan eta jakin marko dut, eskolako... Ja. Hor dauz, laster hasiko da, Larrogeita hamar eguneko epea ipini genuen Beste esan ezer, epeetan. principio. Legoetan larrogeita hamar egun ipini dugu. Itxera metalikoa hori da, hori eskolako atzeko zati hori, ezin ordena da. Hori da, topa hori ziren aurre kontu batzuk manzenen urtean, proiektu zituen hemen gatikako dara, eta hori. Eta planeamendu da, betikoak eratzen den azkeneko zati hori, planeamendu prozesuaren inkorporatu egiten dugu. Ginen Mungigaz zuzenketa bat egiteko eskatu zuen diputazioak, eta ekipo horre hartara dabil egiten, eta uste dute gure partetik egin da da, bidali bakarrik egin behar da. Hau ze dau, lehenengo aurrekontu. Galdu gara, horretan ze... Mungigazko, Mungigaz batera, poligono industriala, Mungiko poligono industriala, konputo orokor bat zuego zinen bat zarren izan. Urbanismoa pasan dana, ez dakit dominatzen dugu. Poligonoz, atxurikoa? Bai, atxurikoa, eta horre... Zatu da, gatika da? Bai, zati bat, gatika
lehen bere bai, osea, fabrika gendeagatiko partez, nahiz eta espedienterik ez egon, lizentzirik inoz eskatu. Eta zergak Eta zergak ez da bezordaintzen hemen, baina, bueno, dana dela orain, urbanistiko arazo bat dago, Zertatu behar da, hemengo lurzoru industrial bat mundiko mugartean. Kompletateko ameko gauden. Mundiko mugartean. Euskara, komplexua, baina erreza. Eta hori aldatzeko mungiek emon berdu baimena. Eta, bueno, hori baimena emon du, egin basarbatoria argitzeko eta dana gulertzeko, baina ni nintzen asko entera. Oian akutik gure arkitekta da bile. Horrekin, mungiagaz, diputazioagaz, organismo diputazioagaz baita ere. Diputazioa eskak. Gure teknikariak esaten dabe, arkitektoak baita ni eta bai oianak esaten dabe, garrantzitsuena da, gutxieneko lurzoru industrial hori mungiko area funtzionalean betetzea. Eurak esaten dabe, eta ni baino adituagoak dira. Baina gertatzen dena da, 2,5 hektaria lurzoru industrialak, ez da denak gatikan mugartean, gatikako mugartean sartuta, mungiako industria gunean sartu behar dira. Claro, 20.000 euros. Ez, hori da. Hori da. Plan generalaren... Hori da kopuk egin duen eskaera. Komisión ordenatzen eta hemen saltatu behar ziren 2,5 hektaria lurzoru industrialak, ez dauze plangintzan sartutak, eta orduan sartu behar dugu. Sartu behar dugu mungiako industria gunean, ze eurak soberan daukate lurzoru industriala mungiako PTP-aren area funtzionala betetzeko. Hola. Apurret direktrizen arabera asuntua, hori compramos en millones. Hola, Gertatak hasikeran zira, baina nik zehaztasun gehiago eman dizuet Oiana eta batez ere Oiana eta bera zehazkenean Oiana gurti eta eurak ezekintzaileak plangintzaren akatikako aporrena. Orduan, orain gertatzen dena da, kopuren azkenengo hori zinioiak salbatuta, diputazioaren. Diputazioara bidaliko da diputazioaren onarpenerako. Hori ja azkenengo pasa izango da. Diputazioak bizto buena matea plangitzen. Pero, ez esaten. Bueno, gurera jarraituz, betiko lehen hauze bidaliko dute diputazioara, zenik bidaliko hartu da ze txosten hauek betere, eta certificado de acuerdo plenario de dar cuenta de los informes de sostenibilidad financiera, ¿vale? Venga, bai, andate mesate zurrengo puntua. Eskeran eta galdera. Nik bai gure komenta, ikusi dugula Bizkaiko boletin ofizialean brigadako langileen plaza bat atara dela, eta bueno, guk uste dugu hau importantea izango zala herrian buzoneo bat egitea jentea entera dadien. Bada, ya imprimituta ditu buzoneo bat. Baina presteko ya... Eta web horrean imprimituta dago. Eta web horrean ja jarritza dago. Zezke arteraukon bere lanpoltza egin zenean, etxeriketzeko langileen abre egon zan jentea herrikoa esana entera, eta bueno, hori importante ikusten dugu. Eta eripine genuen web horrean eta aldeko guztietan. Bueno, buzoneo ditu. Zorionez esan... Buzonea zen, esan... Buzonea ez. Orduan ez baina orain ja egin... nahi baduzue... Eta gero ikusi dugu boletinean errata bate dauela, D puntuan ipinten dauela... Hori zuzen... prozesua ondo okuten den eta aliketanen bai den pertsonaren batean. Gogoratzen dizuet hau dela, 2022an egin genuen opetik zegoen peon espezialista konkurso provisen bitartez lanpostu bat utzi. Bertako langilea zena konsolidatu egin zuen ofizialaren
lanpostu eta horregatik 2022 dator konbokatoria. Horrekin batera galdera bat, ez jakintasuna da. UPA bertan, bertuko plaza bada, eta UP bat marko da. Egin da, egin txan hori da bian. Eta plaza hori da finkatzeko? Ez finkatzeko, hori esan finkatzeko. Hau da... Esan finkatzeko atera, ez lanpostu hori... Hau da, bisoratuko da aste honetan. Hau libre Lanpostu, a ber, lanpostu... Oposaketak egin dira horretan, no da lanpoltza bat... Ez, oposaketak eta lanpoltza. Eta lanpoltza aprobatzen dauen jenteagaz ikinten dago boletinak. A ber, justo, artaitzak lanpostu hau artaitzena. Baina, gero, adskripzioz enkargado lanpostura, igozan, enkargado lanpostura. Artaitze begon kortu ditu, enkargadoaren lanpostura. Baina, hauze, lanpostu hau, esan atera, precisamente horregatik esan atera konsolidazioan prozesura. OPA egin zuenean, aurreko alkatesak OPA egin zuenean, utzik zegoelako. Eta horren ondorioz egiten dugu, horren ondorioz egiten dugu, orain lanpostu horniketa definitiboa. Baina, lanpoltza ere eratuko da. Osea, lehenengoa, definitiboki hartuko da plaza, baina gero lanpoltza ere eratuko da. Ordezkapenak edo egin. Ordezkapenak eta hori egiten. Orduan, hori. Bai, bidari WhatsAppetik inozu. Nik bakarrik dago komentateko, azte buruan konbidatuta zauze ganok frontoian dagoz Euskal Herriko final txapelketa finalak eta, bueno, beste barik. Giro polita sortuko.